Kaixo Ruben naiz eta gaur Zibaren Malkoaren historiaren iruzkina egingo dut. Cesar Mallorquinen istorioa da, giltza editorialatik dator eta historio oso interesgarria da. Ez da oso luzea, 10 kapitulo ditu. Oso interesgarria da, ze espektruen eta mamuen agertzea beti izaten da interesgarria eta hori irakurleei asko gustatzen zaie. Nik liburu hau komendatzen dut irakurle guztiei, baina batez ere ez dutenak asko irakurtzen, ze liburu hau oso laburra denez, igual izaten da aspergarria, baina niretzako ez. Niretzako oso interesgarria da. Liburu hau literatura sari bat dauka, eta ez da oso garestia, 8 euro eta piku balio du. Bueno, hau izan da nire iruzkina, Zibaren Malkoak, eta espero dut gustatzea. Agur.